Horrelako lan ezberdinak direnean, ez da samurra izaten zein ordian erakutsi, baina gu garai bateko mosketeroak, lau mosketeroen modura, hitz egiten konpondu dugu hori. Horrela, alde batetik Fito Rodríguez jaunak idatzi duen egunaren esanak saio poetikoa aurkezten digu. Liburu, hemen azaltzen dena, liburu labur hau, enararen esanak, zenbait mailatan pentsarazteko idatzia da hitzak, teoriak eta oroitzapenak nahastuz munduaren akaberaz eta balizko bombardaketa nuklearren arriskuaz ohartarazteko. Ez da hiperbole bat. Batzuek esango dute hau literatura da, eta horrekin mespresuzko joera lantzen dute, azpimarratzen dute literatura denean ezin dula horrek zer eman pentsamendurako. Nik gaur liburu honekin kontrakoa aldarrikatu nahi dut. Alegia, literaturaren bidez eta poesiaren bidez zehazkiago aukera badagola mundua ikertzeko eta bestelako pentsamendua sortarazteko. Esaten dugunean, bombardaketa nuklearren atarian egon gaitezkela galdetu genezaken, eta nola iritsi gera onaino. Eta karo, oain bezala, atzetik aurrera, hasi beharko genduk esanez. Bai, iritsi gira onaino modernitatearen pentsamenduarekin. Nik bestelako pentsamendu ekologikoa behar deguna garatu alizateko, handik abiatu nahi izan dut. Sokraten aurreko pentsamendu hortatik. Eta, liburuen hasieran dakazuen marrazkiak adierazten duenez, hori nola azaldu inberra dagoen, borrokatu ere egin behar dela, azpimarratu nahi izan dut. Hau da, itsaso beltzean dagoen enararen kabila. Gure mundua bai, bukatuta dagola, bukatutzat eman dezakegu, baina horrek esan nahi du mundua bukatu dagola itzuli ez den enara ezin baita ezerekin konpara, hori baita bigarren partia. Ez guztiz, nik pentsamendu ekologiko hori aspaldin saiatu nintzen lantzen, 70 hamarkadan gure auzoan neska bazeolako, gero nere besotan hiltzana, izeneko Gladys del Estal. Gladys del Estal horrek erakutsi zidan Egiako parkean Jingo Biloba zer zen. Hor dago goran. Gero jarri dugu oroi garri bat Gladysi, 1979 Guardia Zibilak akatuzuk hil zutelako, eta orduan hor jarri dugu oroi garri bat. Eta oroi garri horren ondoan dago Jingo Biloba. Berak erakutsi zidan Jingo hori. Jingo Biloba Heraklito aparte gainerako Heraklitoen sua bezala, edo Talesen ura bezala, metafora bada. Metaforan elkartu egiten diran giza gaitasunak. Elkartu egiten da ulermena, arrazoimena, zentzumena edo autoeman zehagirik, eta irudimena. Jingo Biloba ere metafora da, zeren metafora. Dinosaurioak desagertu zirenean, Jingo Bilobak han zeuden. Eta gaur hemen daude. Hiroshiman bomba bota zutenean, Jingo Bilobak han zeuden. Eta bizirik atea ziren. Gure mundua bukatuta dago, baina gure zikloa bukatuta dago. Zer datorrenen esperoan, idatzi dut liburu hau dena ulertu ahal izateko. Mila esker. Bestetik, Nerena jaunak idatzi du eleberri bat, konfinamenduan ere konta-kontari. Erran beharra daukat, izenburuak iradokitzen digun bezala, 2020an
denok pasatu eta jasan behar izan genuen zorigaiztoko konfinamenduarekin lotuta dagoela. Izurrite garaiko konfinamenduak beti izan dira literaturaren iturri eta horrekin loturik sortu izan dira han-hemenka konfinatuen ahotan jarritako narrazio eta ipuin bildumak. Garbi dago, beraz, nire liburuak teknika zahar horretatik edan duela. Sortzez, Donostiarra nauzuen arren, badira 24 urte inguru Lapurdiko Urruñan bizi naizela, nire familiarekin batera. Eta erran behar dizuet, Urruña herriaren kokapen geografiko berezitik abiatuta sortu zela liburu honen abiapuntua. Bidasoa ibaia da nolabait, nire liburu honetan azaltzen diren pertsona, herri eta lekuen banaketa lerroa eta baita aipatu guztien arteko konexio eta elkartzegune naturala ere. Hortxe biltzen dira Gipuzkoako, Lapurdiko eta Nafarroa garaiko jendeak. Hortxe elkartzen dira alde bateko zein besteko euskaldunak, zaharrak zein gazteak, gizonezkoak zein emakumezkoak, sasimuga eta aduana kontrol arrotz guztien gainetik. Nik, liburu honen ardatz gisa, konfinamendu garaian eskualde honetako jubilatu elkarte bati gertatu zitzaiona jaso eta liburuaren horrietara ekarri dut. Eta azkenek, Marisa Arrobarrenaren olerki bilduma eskutuan dagoena. Etxe zulotik mundura irekitan neukan leiho bakar-bakarra ordenagailuaren pantaila zen. Tan txantolatu nuen ordu bat dana, bai testua bera, Helen eta Maioren irudiak, maketazioa, eta inbeste lan klandestino egin ondoren, erditu nuen nire hirugarren alaba. Eta emozionatu iten naiz, claro. Orain, edizio hartako ale guztiak amaitu ziala hitzekitzat hartuz, moldaketa txiki batzuk egin dizkiogu, gehien bat estetikoak izan dira, eta ametsak egia bihurtzen direnez, hemen dezuek gaur urriak 18 honetan, nire hirugarren alabaren bigarren edizioa. Eta jakizue hau guztia prestatzeko oraingoan klandestinitatean aritu ordez, hori joko moilan eta plaza erabili ditugula bertako giroaz bapo goxatuz. Bai, esen? Bai. 13 urtetako haurdunaldi luzearen ondoren, erditu ostean, makillatu eta zesareari gabe berriz erditu da nire liburu kutxuna. Eta bukatzeko zuen baimenarekin, olerki bat irakurriko dizuet. Bapatekoaren oinordekoa. Nire bizitzan zehar, ekaitz eta zurrungiloek bide eman diote sarri, maitasun hitzei. Bapatekoaren oinordekoa naiz eta izan naiz beti. Nik ez dakit, bestela idazten. Datorrenari aurre egin, eta hurrengo ziabogan nirekin ditudala ziurtatuz batera, arraunari tinko heldu eta segi aurrea. Bizitzak berak ordea, erakutsi dit, bidaideak izatea, ezinbestekoa dela non nahi. Eta gaur, zuen aurrean, bidaide hauekin, sormena borborka dudalarik, beste liburu baten hasiera, bada atorkidala, sumatzen hasien naizela, aitortu behar dizuet. Eskerrik asko. Marisak erraten du berea bortitza dela, eta hola, fitona ere bai, ez? Bombardaketa nuklearra, nerea konfinamendua, Marisarenak ere badu zer ikusirik konfinamenduarekin, eta orduan pixka bat, aro berriaren seinale izango dira gure liburuak edo. Bueno, benipen Josebak irakurri duen sarrera hortikan aurrera, gero biltzen dira 31 ipuin. Oso harrigarriak, parregarriak, irrifarra sortuko digutenak, eta egoera guztiz arraroenetan asko. Baina, umore puntu handiak
idazten digu gure Josebak. Eta gehienak egiazkoa. Egiazkoa. Joseba saltuta fijo. Nik honetan, ez dizuet esan bukaeran, aipatzen dut akabera eta zeharenak, da garapena edo evoluzioaren ikuspegi bat, Lin Margulisetik edo ark bideratutako hildotik landua. Zakit Lin Margulis ezagutzen dezuen, da Darwinen irakurle eta teorizatzaile bat, eta gutxi gorabehera esaten dugu, norberak ez dala bere baitakoa, alegia, ni ez naiz fito, nire baitan animali asko dago. Ahoan bakterioak, esteetan, nunai, gizakia ez dala gizaki, dala holobiontea. Holobiontea, alegia, nolabaiteko geruza bat nun bizidun asko elkartu egiten diren. Ez? Hildortatik gauza batzuk ulertzen dira. Alegia, Darwinetan edo Darwinek esandakoetan oinarritzen den gizartea neodarwinismo horrekin dakarkigu neoliberalismoa. Oberenak irabazten duelako, eta merezi du gainera irabazi duelako oberenak. Eta horrela sortzen da nolabait selekzio naturala. Bestelako pensamendu honetan, Lin Margulis kaso honetatik tiraka, izango genduke ez dala selekzio naturalik eta ez dala beraz neoliberalismo beharrik alderantzizkoa. Gu ere gera holobionte bat, beraz Kropotkinek esango zuen bezala behar duguna da elkarren arteko laguntza. Eta elkarren arteko laguntza da bidea, eta ez elkarren kontra aritzea neoliberalismok planteatzen duen moduan ustezko darwinismoetan oinarrituta. Orduan hasieran esaten duena, jendeak esaten duenean, hori literatura da, zentzu, hola, mespresusko zentzuan, nik esan ez, hau da literatura, alegia, mundua ezagutu eta aldatu ahal izateko modua. Ez razonamendua, zen literaturan elkartu egiten dira lehen esan duten giza gaitasunak. Ulermena, sentimendua, irudimena eta arrazoia. Alegia, hor lotuta dago mundua antolatzeko sistema ezberdin batekin. Eta sistema ezberdin horrek eskatzen du beste hizkuntza bat. Hizkuntza hori da idazketa zabaldu aurrekoa. Eta horregatik hemen borroka bat badago ahozko hizkuntza eta hizkuntza idatziaren artean. Errepikapenak daude, hor badago lelo batzuk eta hortik segitzen da, eta bukaera ja da dena errimakin. Iristen da errimetara. Zeren honek eramaten gaitu beste zirkuitotara, ez? Nolabait arrazoizko diskursoak ez dazkanak. Urtzeko. Alegia, akabera aurrean daukagula ikustea, horrek ez gaitu eraman behar etzipenera. Alderantziz, argitu egin behar dugu bidea. Baina hortarako behar dugu beste modu batez idatzi eta beste modu batez pentsatu. Mira, Gladys nik esaten dut pensamendo arrazoizkoa ez dala aski, ez? Baina Gladys del Estal hil zutela bere 40 urte pasa zirenean elkarrizketatu zidaten laguna ginelako eta orduan esan zieten. Eta hori pasa ondoren zer esango zen duke. Eta nik esan nuen, arrazoia genula. Arrazoia genu. Alegia, lemoizi gabe ez gaude aza jaten bakarrik. Eta arrazoia daukago, pensamendu ekologikoak arrazoia du. Zer gertatzen da, oain esaten baldin badezu, Darwinen teoria ez dala sinesgarria bere hartan, esango dute batzuk Darwinen kontra zaudela, evoluzioaren kontra zaudela, terraplanista bazela, zarela, eta bar, eta bar, eta bar. Normalean izango dira Darwin bera irakurri izan ez dituztenak. Ez,
arrazoia genuen eta badugu.